Iritsi da momentua, bazen garaia. Arma guztiak prest dauzkat, gaur, txirrimirri eta txiribitonekin akabatzeko. Eta gero, nor izango da zuen nagusia? Kakusai! Gora Kakusai! Zuek izango zarete gaur, hemen gertatuko denaren lekuko. Gaur, txirrimirri eta txiribiton, oporretara bidaliko ditugu. Oso urruti, ilargiaren parera bidaliko ditugu. Eta gero, nor izango da zuen ametsetako izarra? Kakusai! Gora Kakusai! Ia nola esaten duzuen nirekin batera. Gora Kakusai, esan! Gora! Oraindik ez duzue ondo esaten, baina lasai, ikasiko duzue. Iso! Norbait datorrela uste dut. Badakit, hau isiarren usaina da, nire printzesaren perfumea. Azteko, txirrimirri eta txiribiton zuntxituko ditut, eta gero isiar eta ni izango gara nagusi. Ez algara bikote polita. Ba, joan beharra daukat, baina ez ahaztu, gaur akabatu egingo ditut txirrimirri eta txiribiton. Gora Kakusai! Kaixo, donostiarrak! Zer modu zaudete? Bai, izugarri pozten naiz. Jakizue, gaur egun oso berezia dugula. Benetan egun espeziala. Eta horregatik, inoiz baino, saio magikoagoa izango dugu. Bai, istorio zoragarriak izango ditugu benetan. Sinestezinak. Ikusi nahi aldituzue. Nik ere bai, baina ez baino lehen, 3 lagun xelebre aurkeztu behar dizkitzuet, eta beraiei ongi etorri eman behar digu. Prest zaudete? Datozela ba, txirri, mirri eta txiribiton. Kaixo, arratsaldeo lagunok, agur terdi! Kaixo, larratxo, añorga, marrutxipi, errekalde, martutene, morras! Sí, Donostian gaudela, basakia Donostian gaudela babolio, jakin guztu ba? Baina, hausoka sinau agurtzen, hausoka, beti zentroa, hausoka ez da? Erki zautzen du ni Donostia, Hemen dago esate baterako Donostian, munduko saskibaloi talderik famatuenetakoa, saldegia! Bakizuen nola duen izena? Bilbo Basket! Zau? Tira, meserez mirri eta txiribiton. Donostian gaude, Donostian. Eta hemengo basket taldearen izena Datak da. Eta futbol taldearena Erreala. Eta alkateak Odono lortza izena du. Eta ondartzen nagusia Kontxa da. Eta hin horreiz, Kontxako isurdea, Pakito? Gure lagunak despistatu xamar ikusten ditut, Baina laster konponduko da dena. Aizu, mirri, baina gutxinez jakingo duzu non zauden ez da? Jakingo ez du ba, bertatik bertara zaioan, baiet.
Goenkale... Aizu. Begira, hau desastre hutsa da, aizu, baina zuek denok badakizuen nola duen izena gure saioak, ez da? Ba, orduan, bi alproja hauei denok batera hau batez esango diegu nola duen izena gure saioak, ea? 1, 2 eta 3, altzaporru! Ikusten babolio? Uste nola nik badakian non dagoen? Bai, jauna, altzaporru! Hoxe, Donostia ondo ezagutzen dudan seinale gainera, bertako animalitxo batzuei eskenitako abesteen goizuegu. Igeldoko, igelak, krok, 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 krok. Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Mesedez, denoko bebearrez, egin dezagun batera. Hornea, Zu horretan ni hemen, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Mesedez, denoko bebearrez, egin dezagun batera. hornea, Zu horretan ni hemen, igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Igeldoko igelak, ai igel euskaldunak, gutxita txikiak dira, kolore berde argiak. Lagunok, gauzatxo bat aitortu behar dizuet. Altzaporruren mundu liluragarri honetan, zuek ongi ezagutzen gaituzuen bezala, dozenaka lagun gaude, 100 adiskide esango nukenik. Ta zuek ongi asko dakizuen nor zein den. Baina, zerbait esan behar dizuet. Zuek ezagutzen dituzuen hoien artean, bai, Elbita bere panpin zoragarriak, lurrupin, mumurru maitagarriak, dantzariak, guzti hoien artean, bada bat harrigarriena dena, eroena dena, baldakizuen orden. Bai, hoixe, txan magoa, eta zuek ikeragarri maite duzu ezta? Ba, erne, ze okerrez banago, hemen txeda.
Sisi. Sisi. Ez dut ikusi. Hei, arratsaldeon. Sisi, ikusi alduzue? Ez dute ikusi. Badakit, entzun diet. Badakizue zer gertatzen den? Orain siesta ordua dela eta, Sisi, oian sartu behar dut. Eta ez dugu ikusten. Nun izango da. Ea, gauza bat egingo dugu, begira. 3 arte kontatuko dut, eta denok sisi, fuerte esango dugu. Ea, 1, 2 eta 3. Ea gertzen den? Eta gertzen. Ea, berriro, 1, 2 eta 3. Ez da gertzen. Kontxo, nun izango da? Nora joan da Sisi? Rulotera? Ez, rotean ez, oraintxe bertan begiratu dut. Karizera? Parisera ere ez. Londresera? Londresera ere ez. Gabonera! Gabonera? Afrikako Gabonera? Gabon. Gabon giart egun. Ei, si! Bobo! Egunon Gabon! Orain ez da txantxa egiteko modua, mesedez. Ea, guazen beste toki batea, ea, Sisi aurketzen dugu, Ea, agur, guazen hemendik. Aizu gauzatxo bat. Sisi ikusten duzue, abisatu, Bale? Ea, agur. Sisi. Kontutxo bat, esame, bai. Kontutxo bat esame jarrizue denoi. Badakizue, egun gutxi barru San Juan bespera izango dela. Eta zer egiten da gau horretan? Zer? Horixe. Eta badakizue zer botako dugun surtara aurten? Kakusai botako dugu surtara. Kakusai surtara. Hoxe, bere kiratxori ez zaidalako bat ere gustatzen, eta gainera, naskarri zikina delako, eta gainera, bupikutara botan gaituelako, eta gainera gaiztakeria bestek ez duelako egiten, eta nao preskakusen gehiago abantatzeko, eta rapatzen duan eta surtara botan. Irri, kontxo, aztu hitzako olako jedenak, demonio. Kakusain ez dugu surtan erreko, ez. Guk horrelakorik egiten ez dugulako. Guk kakusain urrundu nahi dugu gugandik, bai. Eta zua erabiliko dugu hortarako, bai. Baina beste erabatetan. Zer egingo dugun? Oso horreza. Begira, kakusainen traste guztiak bilduko ditugu. Kainoia, kaiola, pertza eta bestelako guztiak. Danak pilatuko ditugu hoiek erretzeko. Eta hoiek erre ondoren desagertzean, ziur nago gu nazkatzeko gogo guztiak erabat desagertuko zeizkiola. Ze iruditzen? Benaz, baina ezin diogu besterik ezpa ere hile bat erre? Ez. Sudurra ere ez, txiribiton. Eta behatz luzen askarri hori ez? Tira, behatza akaso bai. Baina mira, orain, mirri eta txiribiton, guazen gauza guztia biltzera eta bilatzera, San Juan bezpera urbildugu eta... Ai, kakusai, San Juan bezperan jai. Ai, kakusain, San Juan bezperan jai. Ai, kakusai, San Juan bezperan jai. Ai, kakusain, San Juan bezperan jai. Ai, kakusain, San Juan bezperan jai. Ai, kakusain, San Juan bezperan jai. Jolaserako ordua iritsi da. Hementxe gatoz kuadrilla bikaina. Beroketarik egin ditugu, eta zuen txaloaren zai gaude, lagunak.
Ia, ezagutu ditzagun gure gaurko lagunak. Hona hemen, Aizeak egingo digu aurkezpena. Ia, Ni Aize naiz eta nire ama Josepi da, Aizea eta Josepi nondik datoz? Aldezarretik. Aldezarretik, bertatik bertara, orduan arrazoi izango zen uirrik azkenian. Bueno, eta saskibaloian zer moduz moldatzen gara Aizea? Ez zain ongi. Eta ama? Ondo. Ama ondo bakarrik? Bai. Nik sekretetxu bat atean nahiko nioke, baina ez dakit posible izango den. Aizea, amak ondo jolasten aldu saskibaloian? Bai. Bueno, hortan utziko dugu. Bueno, txalo handi bat beraz lehendabiziko bikotari, A bikotarien zuzen ere. Eta B bikotera joko dugu oraingoan. Ander, serio zaude. Ia, Ander, aurkezpen lanak egin. Ni Ander naiz eta nire ama Isabel. Ander eta Isabel nondik etorri dira? Donostitik, Ze auzotatik? Antigua. Antiguotik. Eta antiguotarrek saskibaloian ondo jokatzen aldute. Ez dakit? Bueno, ba hori, orantxe ikusiko dugu. Lagunak, guazen jolasera! Bueno, oiko legez, abikote hasiko zaigu jolasean Aizea hasiko da. Eta presto denean zer horrek esan Aizea. Orantxe adibidez? Ba, ekin lanari. Tira, eta zuek nirekin kontatu, Saskiratzeak. Bueno, ongi gabentza. Ongi gertu oso, Ez da bat ere erreza. Ondo! Josepik egin du berea. Iepa, bi! Hau Aizea. Ea, Josepi? Bueno, ja presioarea hunditzen hasi da. Denak sartzea zinezkoa da. Ondo, txalo handi bat. 3 sartu dituzte. Bueno, ba, be bikotearen txanda da orain eta lanak ez dizkiogu bat ere errez jarri bikote honi, Ander, nahi duzunean. Bueno, kanpora joan da. Ara, badugu jolaskide txiki berri bat ere, Bueno, Polilla, zatozuna, aldein dit. Bueno, ondo, Isabel. Futbolean Ander, saskibaloian inberdeu. Haupa, Isabel? Ui! Anderrek bita egiten du saskibaloian, futbolean, eta urik ez da olako bestela igerian ere egingo luke. Bueno, txalo handi bat, Gixonek esartu du berea eta zatozte nirekin lagunak. Zatozte. Bueno, ba, bikain jarduntzarete baita zure Isabel, eta, aizue, hauentzako oparitxoak, bai, ez da? Datozela, Ani, datorrela, Ani? Bueno, eta lehen, jolaskide bat izan dugu hemen improvisatzen, baina gaurkoan ez dugu beste oparirik, zuentzako bai, txalo handi bat ere badugu, eta guazen lagunak, gero arte zuei! Sisi? Sisi! Demontre non izango da, Sisi. Hei, berrira hemen gaude, Sisi ikusi alduzue? Ez dute ikusi. Badakit entzun diet. Kontxo, non izango da, Sisi? Ergi? Zer, logurua daukat, geharte agur. Ei, bubo, ez natu! Egunon! Egunen arratxaldea da. Hei, aizue, barkatu. Begiratu kalduzu zure poltsikoan ea Sisi dagoen ala ez? Ei, mesedez. Ez dago? Ez dago. Barkatu, ez dago Sisi hor. Hei, aizue, gaztatxo bat egingo dugu. Denok altxatu, ea. Altxatu zutik jarri, altxatu. Denok. Goikoak ere bai, altxatu denok. Ea, hori da. Eta orain,
denok eserlekoen azpian begiratuko dugu ea sisi dagoen ala ez. Denok begiratu. Begiratu. Norbaitek sisi ikusi aldu? Bai ala ez. Bai ala ez. Eseri, denok eserita. Ez dute ikusi. Agian, nun izango da sisi, benetan, nun izango da sisi. Aizue, gauzatxa bat ingo dugu. Azken aldiz, mesedez, ingo dugu horrela. 3 arte kontatuko dut, eta sisiri deituko diogu. 1, 2 eta 3. Sisi. Ez, berriro, 1, 2 eta 3. Ez da geltzen, ez... Badakir. Nik ustet badakidala, ea nun dagoen gure sisi. Banoa, beraren bila. Agur. Sisi. Bai, badakir nun dagoen. Sisi. Atoz. Entzun alduzue, zein asmo duten 3 pailazu kaiko hauek, Nire tresnak eta altzariak erren nahi dituztela? Nire tramankuluak erren nahi baldin badituzte, hemen dauzkate. Adibidez, hemen kainoia. Hemen kaiola eta motorra. Eta hemen pertza magikoa. Baina, lasai. Gaur, kainoiak ez du tirorik egingo. Kaiolan ez dut inor sartuko. Eta pertza magikoan ez dut txiribiton egozten ipiniko. Ez. Hau, ziria sartzeko besterik ez da. Txirrimirri eta txiribiton harrapatu eta desagertzeko. Hori da, gora kakuzai! Eta gauza bat esango dizuet, Ea noiz ikasten duzuen esaten, gora kakuzai! Gora kakuzai! Txiribiton, ze abilera horretan ibiltzen, ze abil? Paseatzen? Motel, paseatzeko era zelebrea daukaki gero, Ezintzen balen gauzak pilatzen ibili geran horretan ikusi dugun besaulki ikusgarri horretan eserita egongo, ez da? Seguro txirri lan oso egiten, eta ia patxo zerita gehiatu izela zerra hondialako. Etxez, begira. Hemen txaukak, oindik ipurdi masailetan, hemen txaukak marka. Balorea, barraskiluek baino marka hondiago usten digeta. Aizak txiribiton, eta iserita egon ezpaiz, zer dela eta dituk biankak guztiz txingurrituta, Txiribitonek hankak txingurrituta zinezkoa. Kokodrilotuta izango di. Zer? Koreografia? Koreografia bat prestatu duk, txiribiton? Eta zea bestirentzat prestatu duk koreografia? Adarreki txiribiton! Noizean behin lepo gaineko asalori hori, pentsatzeko erabiltzen du, Adarki, txiribiton, adarki! Katxurri miliputxi! Niri ere izugarri gutain zaidak abiztori. Zuei gustatzen atxaizue katxurri miliputxi?
Bai, tira ba, abestu dezagun Katxurri Miliputxi. Katxurri miliputxi, katxurri milipam, katxurri miliputxi, katxurri milipam, ta txorila kamora, xubani morila. Katxurri miliputxi, katxurri milipam. Carracachuchi macula chete de bolicho trala la churita murrita. Carracachuchi macula chete de bolicho trala la churita mu. Carracachuchi chimacula chente de policho trala la xurita murrita. Carracachuchi chimacula chente de policho trala la xurita mu. Cachurri milipuchi, cachurri milipam, cachurri milipuchi, cachurri milipam, cachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipam. Coco la bichola lo purica la mumu muchaca la cabera tuta poco rubucha cha cha. Coco la bichola lo purica la mumu muchaca la cabera tuta poco rubucha. Coco la micholo lo burrica la mumu muchaca la cabera tuta cucurucusha sha sha. Coco la micholo lo burrica la mumu muchaca la cabera tuta cucurucusha. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Cachori la camora, shubani morila. Cachurri milipuchi, cachurri milipa. Zozo! Bai! Bai, azkenean sisi harkutu dut, ez da? Zozo! Ei, badakizue nun zegoen sisi, Oso. Bai, oso. Ei, begira, sisi zegoen oso. Gipuzkoako enparantzan, oso. Beste atekin. Ligatzen, bai. Oso. Bai. Ez lotxatia, ondo jarri, oz. Sisi, ondo jarri, oz. Tira, Nicole Kidman. Guazen oia. Oso doda, Tira, nekatuta izango zea, ez da? Zozo. Nola? Zozo. Nola esan behar da? Ez. Nola esan behar da? Jakina, bai. Ea, ez daukagu denborarik, ordun, guazen oia. Guazen oia. Hemen daukagu dena pres. Ea, guazen, esan agur. Esan gero arte. Grato. Tira, agur. Sisi, orain zer gertatzen da? Oso bat. Musu bat. Zozo. Zuek ez dakizue, baina nik beti sisiri oian sartu baino lehen, musutxu bat ematen diot. Ez da sisi, zozo. Orduan, sisi pres, zozo. Zozo. Ikusi duzue? Orduan, guazen sisi oian, tira. Sisi, orain zer gertatzen da? Ez. Ez. Berari, mesedez. Ez. Batira guazen, baina bakarrik musu bat, Barkatu, bai, horrela da. Bai. Ez bazazu importa, musutxo bat emango diozu? Tira, nahikoa da. Guazen oia sisi. Ea, hemen daukagu dena, begiretu ondo. Esan agur. Orain gero arte. Ea, sartu oian. Ea, hemen jarri. Hori da, agur, Sisi, zer gertatzen da? Txukatea, de monte, ea.
hemen daukat. Bai, hori da. Tori. Pozik. Zuzu. Ea, bihar arte, Agur. Hori da. Hemen. Sisi, lo. Hori da. Zuzu. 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 Ea, Sisi, zer gertatzen da orain, Adela. Ez. Zuzu. Bai, tira, momentu bat. Hemen daukat. Tori, hasi nahi duzunean. Sisi, ja. Zuzu. Ea, orain, lo egitera. Agur. Agur. Bihar arte. Agur. Ea, dakagu dena. Azkenean. Zuzu. Zuzu. Baina, ze gertatzen da? Zuzu. Sisi, mesedez, eta orain zer, Egarria. Egarria, baina nola egarria, une honetan egarria. Egarria, bai, kenean, hemen daukat, hau, ea, egarria. Egarria, ez da? Eta niretzako zer? Lester, zuretzako ez dago ezer. Katxondeoa. Zuzu, tira, hasi nahi duzunean. Ja, nahikoa da. Zuzu. Nahikoa da. Pizka gehiago, pitin bat, Azkenean. Txerriki. Zuzu. Isilduko zaite behingoz, azelotxa. Korroskada bat hemen. Ixo, lo egitera, Agur. Agur. Gero arte. Ea. Sisi. Musika hori, mesedez, kendu musika. Matin. Zer. Kendu musika hori. Edu nahi. Mesedez, musika hori kentzeko. Edu nahi. Itxali irratia. Edu nahi. Nola ez tira, kakarria. Ikusiko duzu, tira. Baina, zer dao? Zuzu. Ixo. Katxondeoa. Mesedez. Denok lo egitera. Horrela zin da. Irratik gintarena. Tira. Uste duzue hau siesta bat dela, ez da? Ruinoso da, de montre. Itzali irrati. Beti martxan. Katxondeoa. Itzali irratia, mesedez. Egin gentzia. Zuzu. Osole mio. Guazen rotea. Sistemat. Lasaitzea, mesedez. Triste. Luzeria. Trigona. Zuzu. Txiribitonek goxatzeko erabiltzen duen katilua goixero. Kakaos bete eta 40 gaieta gustatzen ditu hemen.
badakit hau zer izango den. Lurrupinen mikroa zure, mikrofonoa noski. Handia denez, makroa. Ze politatera zeidan, seguru. Noski. Txiribiton txikitandik gorila izan denez, hau izango da txikitandiko zehazka, noski. Lo egiteko horrelako kaiola modukoa beharko zuen. Penas. Hemen kontua da. Jaki. Norenak diren gauza guztia hauek. Nik uste, hauek pilatuko zituzten, museo bat egiteko, seguru. Badakizue, Santelmorekin nola da biltzan xerekin ez dakitela, seguru, Txirrimir eta Txiribitonen museo egitea erabaki dutela. Hori zesango da, horregatik bildu. Baina, kakuzairena direla gauza guzti hauen? Orduan badaki, noski. Txirrik eta Txiribitonek ekarri dituzte, hemen bildu dituzte, San Juan bezperan, zu emateko. Igual da. Ni zu hartuta nola etorri naizen. Neronek ebango diezu. Artista. Penas, iskirialakoa. Eta orain, trukotru, xutzarra martxan jarriko dugu. Bat! Geldimirri jauna, zertan zabiltza, Ez duz ikusten balio handiko gauzak erretzeko zorian zaudela, Hemengo gauza guzti hauek ez dute inongo baliorik, Kakusairen traste txarrak besterik ez dira. Nire baimenik gabe, ezin duzu hemen dagoen ezer erre. Hemen dagoen dauden traste guztiak nireak dira. Orduan, hau kakusa izango da, ez da? Borroka, bizkor, borroka, haide, Lasai, Mirri, ni ez naiz kakusai, ni berazategi jauna naiz. Altzari saltzailea, eta hemen dauden altzari guztiak, kakuzairi erosi dizkiot, gero nik beste batzui saldu ahal izateko. Ulertzen? Zuk kakuzairi erosi dizkiozu, gero beste norbaitek zuri erosteko? Ez dut ulertzen. Ba, oso erreza da. Hemen dauden gauza guztiak erreal izateko, niri ordaindu behar didazu. Adibidez, pertza handi hau erreal izateko, 300 euro. 300 euro? Nire muki batek esaldu balio? Adibidez, kaiola hori erre nahi baldin baduzu, 400 euro. Balio aldu nire galtzerdi batek? Sentitzen dut, baina zure galtzerdiak ez du balio. Ez du balio, ez.
Ez du balio. Ez dago deretxorik. Dirurik ez dudalako, ezin dute zer erre. Pobrea naizelako. Nik emango diotoni zerbait erretzeko erreza, bai. Ez antzirri? Berazategi jauna. Bai. Zuk etxointzasun hemen, eta ideia bat izan dut. Ni txirri lagunaren gana joango naiz, eta diruak eskatuko dizkiot, hemengo zerbait erosteko. Lasai, Mirri, ez daukazu inori dirurik eskatu behar. Nik emango dizut altzari bat, ez zaizuna ezer kostako. Itxaron pizka bat, itxaron. Erregalia bada, zergatik ez. Hemen, hau, kakuzaik telebista ikusteko erabiltzen duen besaulkia da. Beraz, pospoloak hartu eta nahi duzunean erre dezakezu. Bai. Kusu zozen polita den, hemen mirri eserita, supermirri, Supermirritarren errege, Aixu, bere esateke jauna, derrigorrezkoa da horren aulki ederra erretzea? Ez altzen nuena ikakuzairen traste zarrak erre, bau da zure aukera. Baina, horren aulki polita, ezin daiteke kakuzairen aizan, Politegia da. Ideia bat. Horren polita denez, nik erabaki dut estela kakuzairena. Hau, mirrirena izango da, Ni esertzeko, supermirri. Oso ondo, Mirri. Eta nahi baduzu, probatu alduzu, goxo gongo zara, bertan eserita... Zema balio du honek? Honek, zuretzat denez, ez zaizu ezer kostako, doain. Eta nahi baduzu, eserita probatu, oso gustora gongo zara. Barre horren jabea ezagutzen du panik, Nork egiten du barre horrela? Badakit, barre horrela, txiribitonek egiten du. Txiribitonek egiten du, iguala. Eseri. Txiribitonen barrea mutua da. Beraz? Zukak usaitzara! Iak Mirrik nola hitz egiten duen? Katxurra, palanpombo, milipotx. Jose Mari Langazaina, korrotxipo, milipotx. Lehenengoa jauzi da, beste bi falta zaizkit bakarrik. Beraz, gora kakuzai! Gora, hau hasi besterik ez dagin! Gora kakuzai! Jose Mari Langazaina, gazuri, malaputx. Malinoski, akaka papatxun. Malinoski. Bapo, Mirri, bapo, nahikoa lan egin du, kakuzainen traste guztiak ona zurtara ekartzen. Orain, ondo pasatzeko garaia iritsi zaigut. Karroka, Malinoski, apapatxun. Ze bromazalea dagoen, Mirri. Mirri, hago pixka, direkiniak eta bromazalea. Zariak, merkeak eta osonak, berazategi altzariak. Eta horri aukeratu, ikusi eta erosi. Eta nire bezaulki ederrean eseritzen bazarete, ikusiko duzuen nola hitz egingo duzuen. Kaixo, txiribiton,
Zer moduz? Bai. Ba, begiratu, gauza bat esango dizut, Zu zeu zarelako, prezio oso onean egingo dizut, bai. Ezeri zaitez, ezerita probatu, bai. Ni ezeritzeko, ez dago arazorik. Ez dago arazorik, begira ze ondo, Baina, Txiribiton, pentsatzen dut aulki hau, zure neurrira eginda dagoela. Eta gainera, ez zaizu ezer kostako. Ezeri, Txiribiton. Enekien Txiribiton hain inozoa zenik. Zer, Txiribiton? Zer moduz? Badakit, hitzik ez duzula egiten, baina nola dabil zure bozina? Bai, zure bozina konpontzeko, kaiolan dago idatzita. Hor barrura joaten bazara, ikusiko duzu, irakurri eta nola konpondu behar duzu zure bozina. Ziur, bai, oso ziur. Banekien, Txiribiton inozoa zela, baina ez hainbesterako. Orain, txirri naskagarria falta zait bakarrik. Baina Kakuzaik dena egiten du posible. Bai horixe. Gora Kakuzai! Berazategi jauna, nik ere bezaulki bat nahi dut. Bai? Bezaulki bat? Bai. Ba, hemen duzu zuretzat bezaulki dotorea, erosoa eta modernoa. Bai. Neurrikoa da, bai. Probatuko aldut. Noski. Probatuko dut, bai, ia. Zer, Txirri, erosoa, ez da? Bai, txori bat bezain harin sentitzen naiz. Bai, ikusiko duzu oraintxe, txoriak bezala hitz egingo du. Iapa! Gora Kakuzai! Ia, Txirri, txoritxoak bezala hitz egiten duzun? Zalaparta Burundi, Jose Pinaxit Burundi. Esan dizuet! Hirugarrena ere jauzi da, begiratu nola hitz egiten duen, orain ni naiz nagusiena! Gora Kakuzai! Ni naiz handiena, ederrena! Baina orain, nire lana bukatu dut, eta atzeden alditxo bat behar dut. Zorongo mundongo. Eskerrik asko, Txirri. Lerdo utza zara, baina batzutan ideia onak dituzu. Tira, orain ekartzazu freskagarri bat. Nolakoan iduzu, laranja ala limoia? Limoizkoa. Baina, non ikasi duzu horrela hitz egiten? Kakuzainen eskolan! Caca de vaca, sopa de vaca. Baka! Orain, Kakuzain, ezai duzu nola, Mirri eta Txiribitoni sartu diezun ziri hori nola atera behar dugun, eta nola egin behar dugun berriz ere, izketan ondo hasi daitezen. Miliki pimpilimpongo. Miliki pimpilimpongo.
Hola ez dugu, ba, gauza hundirik aterako. Batak. Hola, ez dago gauzunik. Oxora bandanga birango. Oxora bandanga birango. Mirri eta txiribiton. Ez Axora mondongo bandanga eta ez ziringo eta zerre, entzun ondo. Oa eta aterazak txiribiton kaiolatik. Tira, bizkor. Eta gauza bat egingo dugu. Mirri, txiribiton, az gaitezen kakusainen traste guztiak pilakatzen. Tira! Bizkor! Oxora bandango bindango. Oxora bandango bindango. Oxora bandango bindango. Beno, eta orain Mirri eta txiribiton lagundu iezadazue kakusain bere lekura eramaten. Tira, bultza! Bultza! Hori da! Ziur bainago, berotasunarekin biguindu egingo dela gure kakusain. Pospolo bera, pospolo bera. Hori da! Cachorri miliputzi, cachorri miliputzi, cachorri miliputzi, cachorri miliputzi. Pelas. Mirri, txiribiton, ez dugu kakusain erreko. Zergatik ez? Zergatik, dagoeneko ondo hitz egiten duzuelako, kakusainek bota dituen katxurri miliputxi hitz magikoiekin berriz ere zuen honetara etorri zerete. Eta batez ere, kakusain erretzen balin badugu, bere usain txarrori mundu guztian zehar zabalduko da. Eta ezingo dugu ondo usain. Beraz, ez dugu kakusain ezertarako behar, joan dadila pikutara! Molongo solongo, molongo solongo, molongo solongo, Harrapatzen molongo solongo. Eta aztuzak kakusain motel, aztuzak. Beste gauza bat. Ez dugu hau dena oraindik erreko. San Juan bezperan egiten da, eta bertan egiten da sua. Eta egun magiko horretarako oraindikan falta dira egun batzuk. Beraz, egun hartaraino itxingo dugu eta egun hortan bai. Egundoko festa egingo dugu denak suarekin, ezta? Etzakiat ordu arte itxuiteko gauza izango naizen, Bai, motel, ez aizpa gauza izango itxoiteko, bai noski. Ara, hemen datoz, Ixiar eta Altzaporru! Ai, azte irukotea. Ametsak egi bilakatzen direla pentsatzea, ere? Bueno, egia esan Altzaporrun guri askotan gertatu izan zaigu hori. Ametsak eta ilusiok egi bilakatu izan zaizkigu, baina inolako tramankulurik gabe. Ilusio pixkat, konfidantza eta magia txantxa batzuekin hori lortaiteke guk hori ondo dakigu ezta Altzaporru. Balagunok, ilusioz busti nahi baduzu badakizuen non egingo dugun topo. Laster arte, aio! Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua. Altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna.